Bai, prest, egun on guztioi, eta gaurko aurkezpen honi edo prentsaurreko honi hasiera ematerakoan, esan beharra daukagu ez gaude da hemen egon beharreko guztiak. Aritz Gorrotxategi falta zaigu da, idazlea, hain zuzen ere, eta hau bizi dugun egoera berezi honen seinale izango te, atzo nik ere ez nuen aukerarik izan txistudarien kontzertuan parte hartzeko, beste gauza bat egitea tokatu zitzaiadako, bizi dugun egoeraren adierazgarri hori ere. Bueno, modatuko gera, modatu behartan moduan, eta seguro nago, Aritzek gaur hemen esan ezin ditunak, Jose Ignacio ondo baino beto esango ditueda, hemen idatzia dagoen guztia ondo baino beto ezagutzen duedako berak. Neri, benetan atsegina zait gaurkoan liburu honen aurkezpen honetan egona dizatea, bereziki estimatzen dudalako txistua. Eta gainera beti sentitu dudalako gure hiriari oso dotuta dagoen doinu bat, deda inodako zadantzari gabe. Eta hemen irakurtzen erreza den liburu honetan, hainbat gauza ezagutzeko eta deskubritzeko aukera eskaintzen zaigu. Jakina Isidro Ansorena Hundiaren biografia, baina baita beste gauza asko ere, txistuak gurean izan duen historia horren beste hainbat gauza ere. Aitortuko dizuet irakurri egin dudala, oso erresa da, Parisera bidean hegazkinean irakurtzeko modukoa, eta deskubritu ditut hainbat gauza kurioso eta aipatu nahiko nituzke 3. Lehenengoa, eta markatuta daukat, esaten da, Donostiak bereziki zaindu eta sustatu ditu bere txistudariak, batez ere udadaren txistudari taldearen bidez. Garai batean esaten zan, udaden duintasuna bakoitzaren txistudari taldearen araberekoa zela. Nodako txistudari taldea, adako udada. Bueno, nik ez dut esango. Nodako udada daukagu, mai uste txistudari onak dauzkagu da, beraz, pentsatzen dut ondorioa edo norkatera dezake da. Bueno, hori broma da. Baina hortik aratago, deskubritu ditudan beste gauza batzuen artean badira, inkluso pertsonadak direnak, hau iritsiki bada, eta azkenean kasualidadea, baina nik Anparito Ansorena ezagutzen dut, nire amaren garaikidea dedako, baino ez nekien Isidro Ansorenak nire birraitonarekin leku berdina dan egintzu, eta baita ere nire aitona bezala, espedientatua izan zeda, abertzale izatearen akusazio pean. Kasualidadea, hori ere, deskubritu izan dut hemen, ez? Eta azkenik deskubritu dut, nire etxean txikitatik beti ikasi dudan gauza baten izateko arrazoia, eta da nire etxean beti bandera jeistearen aldeko goak ziren, bandera igotzearenak baino, beti gustatu izan zaigu etxean gehiago bandera jeiste ekitaldia. Eta hemen datorren esplikazioa irakurrita eta nire etxeko tradizioa zein dan kontutan izan da orain udartu dut zergaitik. Hori irakurtzeko usten dizuet, deskubritu nahi badin badezute. Bueno, nire aldetik besterik ez zorionak, benetan nik uste dut gure izaerari eta gure historiari ekarpena egiten dion liburua daukagu da eskuartean, eta seguro nago gainera Donostia euskararen hiria den bezala Donostia ere txistuaren hiria dela eta honek horrela aldarrikatzen duela beste behin. Beraz, zorionak, editoriari emango dizkiot gaur, ezin bait dizkiot idazleari eman, eta Jose Ignacio hori ere, zeren seguro nago hau egiten desente lagunduko zuela. Bueno, egunon, argitaletxearen izenean, ereinen izenean, berez hemen Aritzek egon bartzuen, eta arek hitz egingo zizuen liburuari buruz nik baino beto, baina bai aipatu nahi nuke hemen enkargu bat egon dela, enkargua Jose Ignaziok egin zigun, ia egin nahi genuen berarekin batera liburu hau, eta onartu genuen, eta bilatu genuen, bionen artean bilatu genuen, nork egin zezakeen zera hori, lan hori, eta pentsatu genuen Aritzek oso ongi egin zezakeela, eta halaxe egin du, egia esan.
Gainera, bukaeran nolako keinu txiki bat sartu du bere aitona ere txistularia zelako eta aurkitu duelako argazki bat aitona txistua jotzen eta, bueno, halako keinu bat ere sartu du. Baina berez, hemen ospatu edo zeratzen dena, aipatzen dena da 100 urte betetzen direla Isidro Ansorena, Jose Inazioren aitona zena, udal zera txistulari nagusi edo zera jarri izanetik, aurten eta gainera oraintxe, urtarrilean. Orduan hori dala eta ateratzen da liburua, eta haren biografia bat ageri da liburuan, eta txistuaren eta txistulari bandaren historia txiki bat egiten da. Sartu garenean eta zuetako batek galdetu dit ia zer dan Irutsulo, eta, klaro, behar bada, hemen Donostiar esteneik ere bada, guri iruditzen zaigu danok dakitela zer dan Irutsulo, baina, bueno, da Donostiarrok gure hiriari deitzen dugun modua, ez? Irutsulo. Nunbait esaten dutenez, itxasotik begiratuta, Irutsulo daudelako, hiru sarrera dauzkalako gure herriak, ezta? Orduan, Irutsulo Donostia da, eta Irutsulo ditu zerak, instrumentuak, txistuak, beraz horregatik Irutsulo izenburua. Lan honetan, lankidetzan, aritu geha, bai Jose Inaziok batez ere material pila bat eskuratu dio aritzi, eta gero, liburua posible egin du, Jaime Otamendirekin hitz egin eta bere jarrera ona udaletxaren izenean eta bar, eta aritzek ordu asko sartu dituelako. Orduan, nik nola nahi ere berak esplikatuko du hobeto, Jose Inaziok esplikatuko du hobeto, nola izan dan, zer dan liburua, eta Isidro Ansorenari buruzko detaile batzuk ere esango dizkigu, noski. Eskerrik asko, lore guzti horiengatik. Irutsulo, Donostiako martxan ere kantatzen da, Irutsuloko. Izan da, beti deitzeko modu baitasunezkoa, etxeko entzat, Irutsulo. Baina hor dago, aritze bilatu duen zera paralelismo hori, eta txistuak ere Irutsulo ditu. Begizuet, txistua ez da flauta bat, baizik eta tresna bikote bat. Hori herriaroan inork asmatu zuen kontu bada, alegia, Irutsulo bakarrik ukita, odiaren ere bai, flauta jositekela esku bakar batez. Eta orduan beste esku bat genuela, libre, arekin aritzeko. Eta izan zen modernidadearen lerketan, gaur egun joera daukagu antzineko kontuekin lotzeko txistutan bolina. Baina garai hartan izan zen modernidadea, eta zabaldu zen Europa osoan tximista bezala. Tximista bezala, gero Europatik ere, Ameriketara eta beste leku batzutara. Eta gaur egun berpizkunde bat bizitzen nahi dira. Horrek mendeetan izan du, hainbat gora bera, eta lekuen arabera. Eta leku batzutan abi egokia aurkitu zuen, tresna bikote honek, danbolina esaten zitzaion, haixuzen ere, danbolina zalako ezaugarri nagusia, flautak asko daude, baina danbolinaekin batera jotzen denak, orduan danbolina bikotea esaten zaio. Eta leku batzutan, bertan goxo izuen, eta Proventzan, Inglaterrako leku batzuetan, eta Euskal Herrian. Euskal Herrian, ez da guztaratik, alako erro sakonak bota zituen, eta oso maitea izan da. Europan gora, bezatzut, 16. mendean bai, errakasta ondia izan, gero 18. ere bastante, eta Euskal Herrian, 18. mendearen amaieran ilustratuak hartzen dute tresna eta egokitzen dute beren erara. Eta orduan txe sortzen da txistua. Txistua dalako, danbolin universal horren euskal aldaera. Euskal aldaera. Ikusten baitu zuek gaur egun Andaluzia joten bazeate Rozioko erromeriara, ikusiko ezuango plazan, antxe daola monumentual tamborilero. Tamborilero oso importante dira, Huelgaboko zertan, o Extremaduran, o Zagangan.
baina jotzen dituzte olako danborin pusketak eta flauta desente txikiagoa. Txistua sortzen da, 18. menderen amaieran. Eta, txistu, errealitatea, izena desente geroago. Menere krisi ondila dago, 19. menderen bitartean, eta txistu izena 20. mendearen amaieran. Eta horreko arabera ondilak, kalitatean, eta bar, bueno, 20. mendea zorionikoa izan da, berriz ere euskal kompositoria ondilak, Guridi, Sorozabal, Bastida, Ondarra, asko komposatu dituzte obra ondilak, txisturako, eta gaur egun, zorionez, eta hortan ere Donostiak izan zuen lehentasuna eta garrana, lortu zen ikasketa ofizialak egitea, eta gaur egun musikenen ikasten da, konservatorio guztietan, musika eskoletan, eta talde profesional handia daude. Gure taldean, dauzkagu bi elemento, behien aparte, beste talde txoa daukatena, zukan, munduan barrena dabiltzanak, egungo musika egiten, musika berritzaileena eta arrakasta handiz, festival handietan. Bueno, hori pixka bat, hori, lehendabiziko atala izango litzake. Historia, oxetuta datuekin, lehendabiziko atala da txistuaren historia. Nik oso eskematikoki izan dut. Bigarrena, Isidro Anzorenaren biografia. Hemen hartu dugu aitzakia, udari soz batzuk entzeko, eta liburu ateratzeko. Isidro etorri zala 100 urte. Ematen du, azirti bazekila ikurtan kere hartu behartzuela berak. San Sebastian egunian jo zuen, 1922an, lehendabiziko aldiz, hori ikusten zuen jantzi horrekin, gure hartan kinkimono jantzia esaten dioguna, baina gala jantziakin San Sebastian egunean. Orduan kalean, itxartzen zeuden denak, Isidro oso famatu bazet horren. Hernaniko taldearekin, 11 lehiaketetara aurkeztua zen, eta beti irabazten zueten, eta oso famatu. Baina Jose Olaizola, ura ere Hernaniarra, organista, Santa Marian, eta hemen zinegotzi, ura etxean, ura tematu zen, eta oposizioak atera zituzten, txistolei postako, eta kaska, eta azkenean konbentzitu zuen Isidro, eta aurkeztu zen, eta atera. Eta estrenatu zen San Sebastian egunean, egun ederra. Lehendabiziko aldiz ditu, 100 urte. Hori, Isidroen biografiak ematen daukera gauza asko ezagutzeko eta gauza askotaz pentsatzeko ere bai. Hor daude pasaizo izugarriak. Bakarrik, liburu honek bakarrik daukan expediente de depuración horregatik faksimilean merezi du. Eta konturatu zaitezte hor, ze gauzak esan behar izaten ditun Isidro azkenian, España, arriba el caudillo, eta ze gauzak. Hori idatzi zuenean, bestela, bagenek ezertzeon, izan zuen laguntza handia Ignacio Logendioren aldetik. Logendio tarrak, Donostian familia oso famatua, aberatsak, eta anaiak oso euskaldunak, baina eskuinekoak, demokrazia kristiana baska deituko zen garai batean. Eta mugimenduan, horiek bajarri zian, Frankoren taldean, noski, horze baten Mirakontxean etxe bat. Eta anai bat zegoen Donostian inguratuta zegoenean, nazionalekin, buru, milizianoak, juna izan zuten haien etxea, danak hartu eta akabatu. Estrekutan nintzen bezala. Ez nago seguru, irakurri dut, baina seguru, Ajuriagerra izan zen, edo Irujo, baina batek, jakinda, bi auto hartu, joan zian, eta familia osoa eraman zuen handik. Eta miliziano joan ziranean, ez zegoen inor. Euskaldunak eta euskaltzaleak ziren. Bat, Josemari, euskaltzain buru izan zen. Beste naia, bai eroskaido zen, Abad Mitrado, Luis edo Koldo izaten zena, gaur egun. Ez dugu imaginatore egiten, ez? Euskaldun bat, han. Eta, beste historia. Ignacio Logendi hori, gero Sevillara joan zena, izan zen katedratiko de Derecho Civil, eta eskondu zen. Txistu ikasle izan zen Isidrorekin, eta abokatua zen noski, eta bera lagundu zion expediente hori idazten. Eta Isidrok berak ditatuta, eskusidatzi, da gero makinaz pasatakoan, irakita aitak eta izeba osaba kontatua, Isidro negarrez ikusten zuten gaita, jangelako baian, negarrez.
ez orduan bakarrik, beste batzutan bai. Izate baterako herri txantajea intzietenean, Joan Telleriari, Karasol himnoaren egilari, zegaman omenaldi bat egiteko. Eta txistura elkartzeko modu bakarra zen, eta txistura elkartea aurrera bideratzeko. Baina Karasol jo behar da. Eta hitzein zuen, txistularekin banatuta zeuden, karlistak eta bertzaleak. Eta, bueno, faltazean batzuk, zeudelako trabajadoretan, batzuk hilda. Eta, halako gorroto bat, baina hitz egin zuen askorekin, eta Isidro, zuk egiten badezu, egin dezagun, guk guria, amaitzeko Gernikako arbola. Guax ezan denak batzen zituen himnoa. Eta hola zuten, eta Karasolen moldaketa prestatzen zuenean bitartean, berriz ere neharrez. Isidrok negar asko hitzituen. Bueno, bigarren atalean hoxe kontatzen da. Isidroan zuenaren historia. Persona apal baten historia, baina apalenak izaten dira hundienak. Naiz eta normalen ez dian kontatzen, horien kontu bat. Eta gero, hirugarrenez, txisturei elkartea eta hiria. Bueno, tema zeukan, gerrak moztu zuen txisturei elkartearen zera, eta izan dugu, 20. mendean nola txistuak hartu zuen abiada berria, txisturari elkarteari esker neurria handi batean, baina gerrak moztu intzuen, eta desagertu zen txisturari elkartea. Eta Isidro tematuta zen, aurrera eta behar dugu berriz aurre. Bueno, hemen aurkituzun, Donostian, babesona, nun eta Klub Basko de Camping sortu berrian, antxe, Manuel Galdonan eta Fernando Vidalek asko lagundu zieten, eta horri eskeratea zen. Eta gaur egun, movimendu handia da, Euskal Herrian, horri esker. Osak, hiru horiek dira atalak, txistaren historia, Isidroan Zorena, asko da kontatzeko Isidroan Zorenari buruz, baina hortzeko dago liburua, eta gero, txistura elkartea eta hiria. Nik itzaurretxo bat idatzitet, eta igual hoixe da, esan beharreko kontuik handiena, bueno, noski aritzi eskerrak eman da gero. Aritz, fin, txintxo ibilida, lan handia egin du. Nire ondoan lan egitea, nizagutzen dautenak, badago bat, nizagutzen dagoena ondo. Benetan, bueno, bat baino gehiago, benetan plastada bada. Ni plastada nahi zerako. Eta ez du bat ere kejurik egin. Horren, meritua du. Benetan lan ederra egin du. Baina, apatu ermokean, nik itzaurrean esaten dut, bueno, nola Isidrok, nola ikusten zuen bere lana. Zerbitzu gixan. Eta horretzat guretzat irakasgai handia izan da, eta saiatu gero horri jarraitzen. Zerbitzu. Lana da, hori ikasik barko nuke. Asko badakite, Nagoratzen ez gure amak, Konstituzio plazan jaioa gehan eta bizituak, baina laga bizita. Nola, sarri, beste hausoko beste batzukin ja akordioan jarritazen, eta gaur guritukatzen zaigu, jetxi amaiketakoa garbitzailei, barrenderuak. Eta ze barrenderu hona dauzkagun plazan. Izugarri ondo garbitzen zutelako. Gaur jarrera hori, ez da egite da, ondo ulertzen dan. Kompletu, horregi batzutan entzutetenean, beragitetateko, bueno, lana da, horre ematen dit. Ze lana da. Gure zerbitzu, guk elkarri egiten dugu zerbitzua. Beste guri eta gu beste, eta hola urtekoa guztua gauzako beto joango liake. Ba, hoxe, zerbitzu, hortan gailendu zen Isidro. Beti, zerbitzuan. Eta gehiago itzen dira, ez? Barkatu, Peter, zuetako norbaitek egingo du kortetxo bat gaztelaniaz mesedez ari zizkigut eskatzen, hori galderak hasi horretik, bai? Inesok, editorial. Bai? Edo, bukatzen degunean gero igual? Egiten baizu erain laburpentxo bat, igual hobeto. Gure euskaraz da, eta? Euskaraz da. Zer da kortetxo bat, por cierto? Laburpentxo bat. Ez da hola, ez? Ez. Bestelako galderarik edo egiten baldin baduzuen, mesedez egin nahi baldin baduzu.
uste, ez? Bitakon batek. Bai, Jose Ignacio, nik uste zuk. Bai, nik uste egokiena hori ditzakela. Ya sé también en español, ¿eh? ¿Y qué queréis que diga? Pues, ¿qué estamos haciendo, básicamente? Estamos un presentando... poco de qué trata el libro y un poco lo que Estamos recoge en un presentando- formato muy reducido, por favor. Estamos presentando un libro que establece una relación, bueno, establece, simplemente recuerda o constata la relación que ha existido entre los tamborileros y la ciudad de San Sebastián. Y esto lo hace Aritz Gorrotxategi, que siguiendo la moda está en casa el pobre confinado, ¿eh? Y no ha podido venir, una pena, porque lo haría mucho mejor. Pero lo hace en tres capítulos. En primer lugar, pues nos explica un poco la historia de este instrumento del que hay tantos tópicos, ¿no? En español se suele decir la España de pandereta, ¿no? Bueno, en Euskadi de chisto y tamboril. Un tópico. Eso lo dice siempre el que no conoce nada de lo que hay detrás. Detrás de muchas cosas que parecen tópicos hay una gran experiencia humana, colectiva, a veces individual, todo junto. ¿Eh? Y con un tópico barremos cualquier cosa. ¿Eh? Bueno, bastante típico de los imbéciles. Hoy no podía decir eso. Y bueno, pues eso. Entonces aclara un poco la historia del instrumento en general. Luego, el segundo capítulo lo dedica a una persona que ha sido un auténtico símbolo, y no solo símbolo, vamos, ha sido un actor importantísimo en la historia del instrumento y en su relación con la vida de nuestra ciudad y fuera de nuestra ciudad, en todo el país, que fue Isidro Ansorena, a quien yo tuve por Aitona y por maestro. Y lo hace muy bien contando pues su vida, tiene pues diferentes momentos, algunos muy críticos, algunos muy complicados, y como él siempre vive todos esos momentos en función de ese criterio tan fundamental que tenía. Él tenía que servir al pueblo desde su lugar. Y finalmente hay un tercer capítulo que se dedica a la Asociación de Chistularis del País Vasco y la ciudad de San Sebastián. La Asociación de Chistularis del País Vasco nació en el año 1926-27, ahí anda la cosa, aunque hay una fecha oficial de esto, pero en esos años se cuece el asunto y se funda en Arrate y en pocos años, bueno, pues tiene una actividad enorme, pero queda completamente defenestrada con la llegada de la Guerra Civil. Isidro, pues no tenía otra cosa en la cabeza después de la guerra que se volviera a poner en marcha, porque lo veía como elemento fundamental para que el mundo del chisto empezara otra vez a borbotear, a hervir. Bueno, lo consiguió con la ayuda de gente de la ciudad, de gente importante, sobre todo, también con muchos en contra. Pero en particular con dos personas le ayudaron mucho, Manuel de Galdona y Fernando Vidal, en todo el aspecto institucional. Y luego tuvo entre sus alumnos gente importantísima, ¿no? Juan Antonio Arocena, por ejemplo, recientemente fallecido. Pues bueno, Javier Náez Arzuaga fue su sucesor, pero también fue colaborador. Luis Udaquiola, mucha gente importante. Y bueno, pues eso ha conseguido que hoy en día el chistu, que aquí a veces lo miramos con condescendencia, ¿no? ¿Esto qué es? Bueno, pues en el mundo sorprende, pero sorprende en el mundo de verdad, en el mundo de la cultura, el mundo de los compositores de vanguardia, y se extiende. Y tenemos aquí gente entre nosotros que son verdaderamente espectaculares, interpretando, o sea que... Pero a veces no solemos conocer mucho lo nuestro. Preferimos maravillarnos con eso que nos venden en los medios de comunicación. Y nosotros aparecemos poco, mejor aparecer poco. Bueno, y no sé si me decía una cosa más. Que ya hablo también mucho en español,